Jose Picabea. Jose Picabea Lasartekoa. Bueno, Jose, zergatik erabaki eta zertarako? Zergatik erabaki, ba, eskubidea delako, hasteko. Eta zertarako, ba, bueno, herria bezala erabakitzeko eskubidea daukolako, eta hor, bizakatean erakusten da indarra eta gogoa badaola, hortarako. Vale, zuek Lasarte eta Usurbila artean egon txate, giro ederra, ezta? Ba, erra, kristona. Gana, osatu da gizakate osoa, eta egualdi jare harra, oso ondo. Vale, eskerrik asko.